Kaixo, azalduko dugu gaur Moodleen baliabide zehaz bat, liburua, nola erabili, nola sortu. Ikaslei baliabideak eskaintzeko modu ezberdinak ikusi ditugu. Adibidez hau egin genuen bloke hauek pixkanan sartuz, testua eta irudiak sartzeko eremuak dira hauek, eta joan ginen osatzen proiektuaren hainbat fase, pixkanan sartuz testua eta irudia. Beste aukera bada, orri bat sartzea. Orri bat, ez erantzitako orri bat, baizik eta webguneko orri bat, hemen testuak, irudiak eta bideoak sartuz. Baina egin daiteke orri hau dana jarraian jarri beharrean, orri txikiagoak jarri eta orri ezberdinen bilduma bat, orri horietan errezago nabegatu ahal izateko. Eta horiek dira liburuak. Liburuak ikusiko duzuen bezala, orri bilduma bada eta daukagu antolatuta albo batean nabegazio formatu batekin, eta hemen joan gaitezke orri ikusten dauzkan atalak. Sartu ditzazkegu irudiak eta bideoak ere. Edozein orritan bezala. Baina guztia bilduta webgune batean edo liburu batean bezala. Nabegazioa hemen egoten da, batzutan eskutatzen da, klik egin hemen. Orain ikusiko dugu nola egiten. Gai berri bat osatu nahi dut, egitura gaia, eta hasteko baliabide batzuk eskainiko dizkiet ikaslei. Eta hori liburu moduan eskainiko diet. Beraz, edizio moduan nagoela, gehitu jarduera edo baliabideak, baliabideetan, liburua. Izenburu bat jarri behar diot. Hemen azalpen bat. Hemen atalen formatua modu ezberdinetara egon daiteke. Liburuko orriak ikus daitezke, aurretik zenbakia dituztela, buleta dituztela, edo koskekin. Edo baterez. Bueno, nahi duzuen bezala, ni zenbakiekin jarriko dut. Eta gorde. Gorde eta erakutsi. Eta hemen lehenengo orria konfiguratzen hasteko esaten dit. Izenburua jarri diot, eta orain edukiz osatuko dut. Testua lehendik prest daukat eta itxatsiko dut. Eta orain irudi bat sartuko diot. Irudia txertatzeko, ikur honi, esango diot igotzeko, aukeratu, eta txertatu. Listo. Lehenengo orria egin dut. Gorde aldaketak. Hemen daukat lehenengo orria. Hemen eskuinean klikatzen badut, agertzen zait lehenengo orria. Gogoratu, formatuan zenbakiak jartzeko esan diodala orriei. Orain, bigarren orria nahi dut. Beraz, plus emango diot. Eta hurrengo orriaren izenburua. Testua itxatziko dut. Eta orain, bideo bat txertatuko diot. Bideoa dagoen lekura joango naiz, kasu honetan YouTube, partekatu, eta hemen kapsulatu. Eta orain, kopiatuko dut kodea. Kopiatu, eta banoa liburura. Hemen, ikur honi ematen badiot, aukera gehiago ateratzen zaizkit, eta kodea txertatzeko honi eman behar diot. Amaieran, itxatzi dut, eguneratu. Eta hemen daukat bideoa. Gorde beraz, eta hemen ateratzen zait bigarren orrialdea. Eta horrela joango nitzake osatzen orri guztiak. Goazen ikustera ikasleak nola ikusten duen. Ikasle rolera joango naiz, aldatu rola, ikasleak, eta liburura joaten naiz, hemen daukat lehenengo orria, hurrengora joan naiteke, hemendik, baina hemen eskuinean beti dago
aukera nabigaziorako. Horri batetik bestera joan naiteke. Eta horri ezberdinak bilduta dauzkagu liburu baliabide honetan eta navegatzeko errezten du. Edizio moduan nagoela hainbat aukera dauzkat hemen. Inportatu atal bat. Liburuko orri bat izango litzakena. Baina hau egon behar du webgune formatoan, HTML. Guretzako agian errazagoa da inportatu Word bat. Word batean dagoen testua eta irudia igoko genuke eta liburuaren orri bat izango litzake. Gauza gehiago, egin daiteke baita ere esportatu. Daukagun liburu hori Word formatura eraman. Liburuan gaudela, hemen navegazio horrian aukera daukat atalak mugitzeko. Hemen ezarpenetara joateko, hau ezabatzeko, hau ikaslei bistatik kentzeko, eta lehen esan dugun bezala, gehitzeko beste orri bat. Posible da baita ere, azpi orri bat sortzea. Azpi orri bat sortuko dugu. Testua sartuko diogu, eta listo. Gorde. Eta hemen konturatzen zarete, sortu dela azpi atal bat. Beste orri bat, orri nagusi honen barruan. Hau biztan jarriko dut, eta horrela ikusiko litzateke. Ikasleak horrela ikusiko luteke. Liburuak, ikaslei edukiak eskaintzeko aukera ona da. Bueno, hurrengora arte.